Badaude bi modu eragiteko eskolan. Bai, eredu erreaktiboa, hau da, gatazka estanda egiten duenean, orduan bagoaz eta neurriak hartu behar dira. Bai? Eta bakarrik eragiten dugu ikusten ditugun jokabide horietan. Orduan gabiltza de apagafuegos. Eta kriston energiak gastatzen ditugu. Gabiltza itota. Hori da modu eredu erreaktiboa. Eta horrek nos pasa faktura. Guri, familiei, ez da modu egokia. Baina askotan horrela ibiltzen gara, bai? Modu probentiboa da eredu proaktiboa, bai? Non ikusten ez diren indarkeri horiek ere kontutan izaten ditugu. Eta askoz aurretik hasten gara lanean. Eta gure ikaslei bestelako tresnak eta estrategiak gai gara emateko, ba bestelako indarkeriak ere kontutan izateko. Bai? Eta gatazkak aurre egiteko.